idaztiarekin elkartu gara horremen, nik ja urte batzun dara matzat idazten, ez dakiz ebat, eta asko, iaia 30 urte ez. Azken urteotan gehien eman novela beltzak idazten ditut, azken 10-12 obrak diren novela beltzekoak izan dira, baina ni hasi nintzen bidei literaturarekin. Eta hori saiatu hori azaltzen orain, zer lan nire bizitzan nola lotu dituen bidaiari izaera eta gero idazle izaera hori ez. Eta dana irudien bidez, episoak hori egitutako, mundu osoko irudiak ikusiko ditu egen. Nolizia mina gertzen ez ikusiko duzeneko gazten agona, urtea pasau dira, bidaiak egiten hasi nintzen 20 urterekin. Eta 10 urte, ez? Beti galdetzen didaten gauza bat da, izan zara lehenago, bidaiaria idaztea, bidaiak egiten zenituen idazteko, eta ez, lehenengo bidaiaria izan nintzen. Eta nire bizitza labur bilduz, bidaiari bizitza eta iluzita banatu daiteke. 10 bat urte pasatu dituen bidaiak egiten idazteko asmorik gabe, besterik gabe, mutua ezagutu nahi duelako. 18 urterekin hazen nintzen diru irabazten, enekin zer egin diru horrekin, eta zaren, abanoa mundu ezagutzera. Eta zirako bidai hori, danak izan ziren, opor sasoian, hilabetekoak gehienez, bueltako biletearekin, hori da igual hande ondien ez da. Gero ja beste 10 bat urte pasatu dituen, bidai luzeak egiten, 3 hilabete ingurukoak, ni bakarrik, askotan edo gehienetan bizikletaz. Hortik atera dira nire bidai literaturako obrarik onena bereziena, niretzat baitatuena, ez? Eta bero beste 10 bat urte pasatu dituen, bestela, bidaiak egiten dituen idazteko helburuarekin argi eta garbi, hau da, hartzen nuen portatila, eta jaten nintzen, novela kokatzen nuen lekura antzi idaztera. Aitzaki polita zan, bidaiak egiten jarraitzeko. Orduan, nire hasiera-hasierako bidai horiek, 10 urteko hori, leku, batzutan eko tipikutara izan zen, hau badak iso zer dan, ez da? Zer da? San Michel? Ez? Ondo, San Michel Lisboa, hori da, Beneko Dorrea, hau gara, zizako da, Venezia Kakina, hau? Ez? Pragako errofu amatu hori, hau, bizkazaiago da, Budapest. Baina Buda ala pest, oda pest. Hau, tipikoa da ez da. Oso gaztetan joan nintzen lehenengo zindiara. Eta lehenengo aldiz joan nintzenen sentitu nintzen super pardillo. Joan nintzen inglesa jakin gabe. Eta sentitu nintzen erro dutza. Eta kriston amorra eman zidan, eta handik etorri eta zuzen. Joan nintzen Inglaterrara, ingles ikastera, hainbat hilabete pasatu dituen, ingles ikasi duen, eta hortik aurrera bidaiatzeko modua basko aldatu zen, ez da. Hau izan zen, nire indiarekiko lehenengo kontaktua beharez eta hala kalmandu ondoko bonnaz ez zupa hundina duen hori. Hau ze plaza da, noko da? Hori, Marrakeseko plaza, Rosa Zuego zata horretak izuko. Hau da, gatzezko basamortu bat, hori, ez? Tunisian, Shotel Zerit, ez zailo hori, eta hau zehar nahi da. Nahiz eta ez dirudien hau opera da, baina opera txinatarra. Opera txinatarrak ez dauka zer ikusirik hemen operarekin. Gauzaretik kasualidadez hor, Pekinen opera entzuten da, harmonia guzti desberdina dira, lehenengo 5 minututan da gauza bat, bitxila, zelako gauza rarra. Baina hortik aurrera da, zigorra belarrirako, ez pasau dituta, beretan. Ikusgarria da. Gazte-gazketan bizarra neuka, nagusiagoa emateko, lanean hasi nintzen 18 urterekin euskerako eskolak ematen, euskal filologia ikasten bitartan, eta kristo nume aurpegia neukan, eta pizka disimulatzeko utzen bizarra eta errespeto emateko ikatlei, eta hori. Hau da, zer temploa. Txinan, Turkia, Estambul batez ere oso leku berezi izan da niretzat bidaiari moduan eta idazle moduan ere historia kokatzeko. Hauzenek da? Ngorongoro parkea horre, Kenia, Tanzania, inguru horretan gorako parke natural asko dago, Keniako
kostaldea da, nagusi bere Egipton, Tailandiako urgaineko azoka hori, gero tipikoa da, huetatxo bat emateango basoetatik, etango tribuak ikusi eta bakoak, eta nik 10 urte pasatu dira ja. 10 urte hori dira, bidaiak egin eta egin, urtero egiten dituen 3 bidai. Aste Santuan Gabonetan eta udan. Bai, hori da, irakasen oporrak, nire soldata horretan gastatzen duen. Eta idazteko helbururik gabe, besterik gabe mundua ezagutzea erren. Baina, ja zinitzen azken bidaietan kuaderna eta gorrirako eramaten, eta esperientzak apuntatzen, eta hori. Eta insistizu da, esan ziaten lagun batzuk, segitik ez duzu aprobetzatzen zure esperientzia hori bideietakoa zerbait idazteko, narrazio batzuk, nik ez naukan idazle eginari. Umetan eta gaztetxotan ez nuen idazle izan nahi nagusitan, ez da? Gaur egungo idazle gehienek esango dizuete, gizu ariak irabazten ditue, umetan eta ez da gizera, nire bidea guztiz desberdin izan da. Nik idazlean ez bidaienatik. Hasiera-hasierako bidai horietatik, zera zara zan, liburu, Hakuna Matata, hau da nire lehenengo liburua, oso txarra da ez du berezien zirakurrik. Itxasa esperimentu moduko bat, atera nuen, ilusio handia egin zidan, eta jazta. Baina horrendik, hor dago historia bat, oikuin bat, Egiptoko kantua, beste bat Indian, beste bat Kenia aldean. Niretzat, momentu lan klabea nire bizitzan, nire bizitzako bide gurutzerik ondien erabakirik ondien izan zen, bidai hau ekarri zuena. Aztertu nintzen nire orduko lanpostuarekin utzi nuen, hori irakasle lana, euskerako irakasle lana, nahiz eta lanpostu fijo esan, gurasoekia irakabatu ninduten gogoratzen naiz. Aspertu nintzen ja bidai labur horiekin, aspertu edo erdin duten betetzen ja. Eta erabaki nuen beste bidai mota bat egin behar duela. Eta zer egin nuen? Lana utzi, eta abenduan bizikleta hartu, feitzen nintzen Malagara, gero ferrian pasatu nintzen Melillara, bizikleta eta guzti, eta bizikleta egin nuen bidai hau. Basamortua zeharkatzea nik neukan buruan. Basamortua zeharkatzea bizikletaz, eta hori zegin nuen. Eta izan zen, bueltako bileterik gabe. Etxean esan nuen, aldekira zen badenbora izango zen, aste batzuk izango zirala, gero azkenen izan ziren, 2.000 bete. Eta orduko denbora gainera, badiru izan zela, harri aroan edo, baina orduko denboran ez zegoen. Ez dakelako telefon hori, ez da internet ere, posta elektronikoa eta hori, telefono bat aurkitzea zen, aventura, hutza, metofrak orpegiak ekan egor. Hau izan zen, 92aren amaieran. 1992an, hori dela hogeta, 7 urte ja. Hori, bizikitartu, Afrikarren hospitalitatea hori deskubritu horrago kuskusaiaten nango tagiteko familia batekin. Basamortua zen, idealizatuta neukan gauza bat, eta ezagutu nahi nuen basamortua barrutik, eta hori ezagutu duela, esatu nintzen Saharatik, eta nerfrut esaten zaio leku batetik, gorriak pasatu nintzen, benetan, oso bidei gogorra izan zen fizikoki eta bururako gehiago. Leku askotan ondo ibiltzen nintzen biziketan, beste leku batzutan arean igune egia zen, egin behar nuen biziketatik jeitzi eta arrastaka eraman nolan. Hor, zati txarren izan zen, 745 kilometro areartetik horatzen naiz. Herrik gabe, zer gabe, 2 oasis bakarri zeuden, lehenengo oasis tipua hau topatu nuen, Kabiliar guztiz burutik zegoena, nire bizitzako gau zoroena beldurrarenak pasatu nituen hor berarekin. Esaten zidan lagundu behar niola, kosten molotofak egiten, parezik kontra borrokatzeko, eta espirituak agertzen zitzaizkiola gau eta historia. Hortik izirik egiten nintzen, urrengo hasi nire tipo jatorra topatu nuen, hau guztiz montrako zan, oso horre jatorra. Gero Afrika batzera llegatu, eta pizka bat ezagutzen nuen Afrika beltza, baina hemen ezagutu nuen asko zobetu, Kalefa Soka, ikusten duzuetan ageri egiten da. Gaztetan neko gatxan nengoen. Hau da, Dogon herria,
Dogon herria baina ezaguna da, horren horkoko basuetan eta bizi ziren eta bizkanak egin dira jaisten berantz, Mali aldean dago, ez da. Eta egin nintzen, oso turistikoak ez ziren lekuetatik, Niger ibaiaren bazterra hartu nuen, eta bazterraren referentziarekin, ibaia zeharkatu eta horti joan nintzen, ibaian bera, ez egon ez errepiderik, ez. Eta hor bai deskubritu nula benetan Afrikarren hospitalidadea, zan harrigarren herri guztietan gelditu eta herriko nagusiak eramaten nindu bere etxera, eskaini lekuara egiteko, jana dena duzutuk, ez erkatu bat duke, umeak flipatzen zuten zubi bat, batzuk ez zukaten inoiz ikusita zubi bat, txikienak esean ausartzen dukiltzen, batzuk negarra egiten zuten, eta denek esaten zuten, tubabu da zubia, ez da, tubabu. Herri horretako nagusia zan, familia honen kontu jaten zuen, Pero bueno, bako zenak, hauek privilegiatu dira, espentza, hauek badukate kontxoi barri egiteko, badukate etxe bat horbak dauzkana, bueno, miseria asko zondiago dago beste hainbat lekutan. Eta Afrikan, hau da Mali. Galdetu alduzuen nahi duzuenean, jakina, hori ez duki gotzarik edo. Jentea oso da, Afrikako ipar-mendebaldeko jende hori egietan ikusten da, zergatea bere malizinari. Leku turistikoak ezberdin ari da, baina Afrika sakona edo osan daitekena, beretan da, nola tratatzen gaituzten gu, eta gu nola tratatzen ditugu nahiek egin da gotzagarriak, aldea. Biziketa ikusten duz alforja batzuk aurrean, beste batzuk atzean, ura. Bidaiaren amaieran ezagutunen familia hau, Tureren familia, eta ailegatu ditzen gainera horatzen infekzio hundi batekin handukan erdeki moztu beharko zita. Zer tipo honek, familia honek hartu ginen bere etxean, haiekin egon nintzen amauztegunetan hor etxean, lagundu ziaten biziketa saltzen, higo horrekin jarretu duen tren, ezakarrena, oso bidei potentea izan zen. Eta hor bai erabaki nuela, hau igual kontatu beharko nuke. Egin nuen diario buruko bat, Tubabu, izenarekin, Tubabu esaten ziaten berez, Tubabu beraiek, eman ziaten izena, horren izena, publikatu, sari bat irabazi nuen honekin, lehenengo igartza saria, behasainen, liburua publikatu zan elkarrekin, arrakasta ongi aurkizuen, eta horrek animatu ninduen gehiago idazten. Eta, liburu horretatik aurrean, urtero idatzi du beste libururen bat. Nik bidai hau egin espanu, liburu idatzi espanu, sari hori irabazi espanu, hori ere bintzen idazle izango, baterak izango nintzateke, ez da? Eta, emitik horrela, hamar bat urte pasatu dituen, urtero egiten, hiru bat hilabeteko bidaia. Horren urtean egin nuen, Delira joan egazkinez, Karakolun Highway esaten zaio hori, ez da, Himalaia zartetzen duen errepide hori, hor Txinan ja kasgarre biziketa saldu, autobuse jarretu nuen, gero Transibe jarrean itzuli nintzen Moskura, hor ere bidaieko potente izan zen. Delhi hasi gara, Amritsar, zizen templu sakratua, hor Punjab, aldeak urrezkoa da, templu hori. Zihak. Gaur goizean behitu egonez, Bizkaiko herri txiki bateko eskola baten, nire helburu baten buruz hitz egiten, eta topatu ume zih bat, flipatu egin dut. Ume zihek eramaten duen, gurasoen nagusiek horrela eramaten dute, turbantea, gizonezkoek, eta umeek eramaten dute hemen bolatxo bat, eta hori, ilusioa egin dit, eta euskeraz perfecto, jakina, eta mundua ja, guzti globalizatu da dago hemen dauzkago guztietako pertsonak, Isla bateko mezkita nagusia, bidai honetan bera konturatzen zen zorakeria zala Indian, Delhi aldean batez ere biziketa zibiltzea, iaia akabatu ninduten hor trafiko oso zoroa dago, eta trafikoan dago indartzenaren legea. Beti, kotxa hundiena edo ibildaia hundiena daukana horrek agintzen dut, eta zu biziketa batekin ez danak zer zara azkena, txigina ez da, arrisko hundia dago. Eta zati batzuk egin dituen horregatik autobusez, ez datu bizikletaz, Pakistan esartu hartu da, esentzia saltzaile bat, adibidez. Kamioiak horrak badira, kamioi normalak, ez da,
zirkoko kamioia, ez barraketakoa, ez hemen batzuk autoak tuneatu egiten dituzte, kamioia kapaindu eta asko dut ezai. Induzioaiaren bazterrek izango nintzen, neko oso itxiak ziren, neko isolatua, neko jentea ez da oso atzegin atzerrikarrekin, leku batzutan harria botatzen zizkidate, gogoratzen daiz. Onelako zuria. Zuria. Zer? Ura. Ura da marroia. Lokatzagatik eta hori, Himalaia aldetik, Himalaia da, ez da? Onelako morroia topatzen dituen bazter guztietan, itxura edo oso fidargarria igual ez da, baina justu hiru tipo hauek oso jatorrak ziren. Hau da, itxura normal, ez gara ilustriatu behar itxura, baina oso beltzara nahi izaten da, pijama moduko hau jazten dituzte, bigotea den edokate. Hau antzeko batzuk basole, badilotze eta harria botatzen zizkiatena, itxura batik edo... Bueno. Baina zer Parisian? Pakistan, oda Pakistango iparraldean. Poliziekin ere kontu ondiz ibili behar da. Polizia oso ustela izaten da. Leku guztietan dago polizia ustela, baina leku batzutan esageratuagoa da. Soldata txarra daukaten lekuetan, pistola bat epitzea, horrek egiten zaitu superboteretzu, eta batzuk ondo aprobetzatzen dute hori zantajetarako eta gauzetarako. Behatuzlako zubiak paso behar diren batzutan. Eta hauen privilegiatu dira, ze zubiak daukat. Leku askotan pasatzen dira tirolinekin eta hola nahiretik. Hola nahi egatu nintzen Pakistango azken aranera, untza aranera. Eta ben, papatean den aldatu zen. Jentea super jatorra, super atzegina, batzu loreak oparitzen zizkidaten, oso ondo tratatzen egiten. Dari flipautez, horrendik Pakistanen nago, horrendik musulmana dira dena jakina, baina hauek primeran tratatzen naute, eta beste kamika, bueno, ezin da inoiz generalizatu hori da. Ondori bez, leku guztietan dago jente jatorra eta jente kaurei. Eta aran horretan egin misterio bat dago, inork ez daki zergatik, baina 100 urtetik gorako jende asko dago. Hori da, Txinako muga, gero Txina sartu nintzen, baina Txinako mendebaldeko puntan, oda Xinjiang aldean, ez dira Han mendiako txinatarrak. Oda jatetxe bat, sopa osoa. Gora faltzeko adibidez, sopa hori? Ego zenuke sopa hori, faltzeko? Igual ez da. Xinjiang eskualdea. Da Txinako mapan, mendebaldeko punta. Unza. Hori da, Unza da Pakistango azken arrandeko. Gero, Pan aldea, hau da munduko leku sakonenetako bat, bigarren leku basuena, 0 metotik bera dago. Bueno, gero, jatetxe baten jabeari saldu nion, bizikleta, eta trenez jarraitu nuen, Pekinera jo. Ezagutzen duzuetara, jakina, arrezi handia, etango palazio ederrak. Oso guztona daukate txinatarre palazioak egiten, Lama tenplua da hori, Udako jauregia, emperadorena, eta hori koza, mende baldar utzukoak, McDonald's, Superman. Eta ja baitzeko, handik irteteko ja hartu nuen Transiberiarra. Transiberiarra tren mitikoa da, ez da, zederraz ez da gizerra. Esateko Transiberiarra da, koñazo bat, egizan. Eta zazpi egun tren baten barruan, eta ikusten duzu, zuerka daukazuenan, errizkare bat ikusten duzu, baina bestela dana da basoa. Eta oso tren berezia da, ja, Moskura, Mendugara, plaza famatura. Eta, libururen oinarrituta, ez du idatzi kronika da, baina bai idatzi duela, Arresen Mirantz izeneko liburu bat. Nire lehenengo hau literaturako liburua, nik ez nuen idatzi nahi, nik ez nuen idatzi nahi. Ez gustatzen idazten behintzat, zer dut ondo bereizten, zer den 10, 11, 12 urteko meba zer guztu dauzkan. Baina esan zidaten asko zirikatu ninduten idatzi zer bai du behintzat, abentura nobelatxo bat hau idatzi duen, eta kriston arrakaztu zuen. Justu gutxien espero dozunean, orduntatoz bestsellerrak eta arrakaztak egin galan. Liburu nego dauzka 21 urte, 22. Eta horreinik asko irakurtzen da hor bizean, arrezi handira. Amazonia esan beste leku bat nik hemen dukana ondo ezagutzeko barrutik, eta zer egin. Hegazkin hartu, Manausera joan, biziketa eta guzti, jakina, eta asmoan eukan,
Manaos Portobello, hemen mapetan agertzen zen marra horri bat, bazirudien ia autopista bat zegoela, oso Oianaren barru-barrutik, ez da? Portobello, gero Cuyaba, Pantanal, dira, asmoa zama kilometroak egiteak. Bueno, hori ziren nintzen, Manaosera, Manaosko kontrasteak, Brasilgo hiri handi guztietan daude kontraste handiak ez, pobrez eta beraztasuna eta txabolismo eta hor bereara konturatu nintzen. Amazonian ez dago errepiderik, jarien. Baude pista batzurek ondatuta eta jendea nola mugitzen da, barkuetan. Amazoniako errepidea dira ibaiak. Hauek dena dira autobusak, azken baten. Jentea ibaietatik ibiltzen da, bakuntza berariak jaizten da, baina nik nire biziketa nuen, eta hausan errepide nazional teoriko hori ez da, Moskeoa, pista bakarrik, biziketa beti bezala, alforjekin, gero leku batzutan bazegoen asfaltoa, hori batzutan ez, zubiak erorita, leku askotan, Xoaz, espertu zara, joder. Nasa, ez dago marro. Venga, eskerrik asko. Eta gara, baina zubi hauek ez dituzten konpontzen, ez pentsat. Hor geratzen zein ondatuta, eta oso jende gutxi pasatzen zan hortik, klaro. Gero leku batzutan pista, ibai bazterraia, eta errepidea, ez dago. Bete agertzen zen norme, nik pasatuko zeintuk ez taldera, ez da? Espanukoa bat ezartu gutxina, lokatza, Amazoniako lokatza da, gainera oso itzatzi egiten da, blokeatu egiten ditu kanbioak eta katea eta dena. Neko sorpresa, ustekabe izan topatu dena. Hau gogoratzen izan zela, Ibako Basu herria, jende honek esaten zita, baina nora zoa sortik. Baina noratzen zazen, horre herri honen ondoren, ez dago zer. Etxe horretan gutxi zidaten hor hamaka jartzen, bestaldera zerkatu eta esan zidaten. Hortik horrera, euskazu 100 kilometro ezer gabe, errepidea oianak irentzitu, jaguarrak daude eta jendea jaten dut. Zure moduko txirrinturari Japoniak bat jantzuten honi dela gutxi eta edik ezaturenak. Igual, adarra jotzen ari dira, edekin sinistu, ez sinistu, errepidearen itxura esan oso erakargarri, hortik horrera zertu behar nuen, eta hor, ez joan hortik, hain bestetan esaten dizutenean zer egiten duzu. Horte joan, ez da? Eta nik hori egin nuen, eta damutu nintzen. Bigarren, hirugarren egunean topatu dituen, jaguarrak hortzen, bidearen erdian. Ez da horren argazkirik, jakina. Neko kakaina lekoari gainera kamara eta argazki egiteko. Baina, nire bizitza, nire bidai guztietan eukidua momentu larriena horan esateko, ostras. Akau da, hori zizan goratzen ez. Kilometro txar horiek egin, eta llegatu nintzen lehenengo herriaren sarrerara, eta tipo autopatu dituen taberna zur honetan, egariteiro dira, entzun dago kasu egariteiro nintzen. Dira urre bila eta diamante bila egitzen diren, hau zera eredua, gizonezkoa, alkoholizatua, neko zoroa, sukarra hori, urrearen sukarra hori daukatenak, eta edo zer egiteko prez daudenak, hori, aberaztea, gero ziren iz aberaztea jakina, izajuntza dirazken bat. Kaleku bepilloa dago, Brasilen, bizimua, zapata garritu, kotxea garritu, honek ama prestatutako fliptoa saltzen zituen hortik aletik. Hau pentsarik argazki polita dalda, baina, pentsatzen badugu, orain dela urte gutxi hau, oiana, zara oianitza, hemen daude hiru faseak. Hortikara, oiana da hori dik. Gero, arbola botatzen dituzte. Zazia erre, belarra erein, ganadua sartu, eta horrela ondatzen ari gara pizkanaka Amazonia. Pantanal izeteko rekorretara llegatu gintzen, hor dauzkazuek kaimanak, milaka desagertzeko arrisko dode, baina rekorretan ezin eskoa dirudi. Pista bat dago eta pista horretara egiteken dira, kaimanak, eta kauboiak ere ikusten dira. Batzutan badirudi western baten zaudela zen. Kauboiak eta indioak ere badaude. Hora, Madeia ibaia, eta dukala gogoa indioekin kontaktatzeko, benetak indioekin, basoan bizi diren indioekin, ez da? Hor biziketa parkatu eta barkuritariko bat ezartu nintzen, hor lo egiten da, horretzakatu bezaltzore egunak ematen dituzu barkuetan herri batetik beste, ez da?
hor ezagutu nuen Andra bat, misiolari antzekoa, kontaktuan ipini ninduena indio batzuekin, joan nintzen euren herri ikustera, eta bueno, hau eta txiki bat eman nuen. Hau behira goikak, gehienak horrela egiten dira horrela jantzita, igual imaginatzen ditugu lumak eta bilusik eta egiten eta pelikuletan. Gaur egun gehienak, horrela egiten. Une hau tripa hain handia badaukate eta ondo jaten dutelako jakina eta guztiz kontrakatik, ez da? Eta hori, egun batzuk pasatu dituen hor, baina kontaktu neko txikia izan zen. Indio egin da pena horretatu nintzen eta zen, bueno, itzuli behar dut bestu duteren baten Amazoniara, barrutik ezagutzera biziketari gabe eta zer gabe. Dana dela, bidaio kontatuz beste kronika bat idatzi duen, Tukaren seinalabak. Gero nintzen Indonesia aldera. Egia esateko, hegazkinean oraindik ez nekien, segin bat ara ninduan. Hegazkina hartu nuen, berri noran osari ukita noran ninduan esen da denborarako, Jakartara zan egandia, eta gero, literatu nintzen, zeura barku bat, Sumatra nantzazikoan, urrengunean, bedanera, eta Sumatrako iparra bat eus interesgarria zala, eta oso bera martxara bat gintuen, Sumatra bizitatzea. Jendea oso zatzegina da hor, pasada bat. Gero, jateko iturak ez dira guztiz berdinak, badakiru zer diren hori? Zagu zarrak, eta zentarako dira, maskota modu erukitzeko etxean. Ez, jateko. Hauek egiten da sopa, zabuzar sopa, eta dirudien ez osona da asma kentzeko eta horrela. Nik asmatiko izan nintzen unetan, baina alatu guzti genituen probatu da ez badan. Gero, bueno, benetako oiana da, Sumatra horrendi, orangutanak, tigreak, mendiko herriak oso ikusgarriak esaten dira, eta endea superatzegina, esaten denean ekialdetarren irribarre hori horren eredua. Nik usten ditutenean bintzat irribarre eta barre egiten zuten, ez dakit nire itxuragatik zan, zergatik, baina umeak eta horrela eta danak kaixo esata dana super zoriotzu. Edo da dinotze, zirrimularia roparen itxuragatik, bateraz. Horera sokak, agerian dira, arrain freskoa, batuka segin bazaldu behar da, ez dela, usten arroza da elikaduraren oinarria munduko leko gehienetan bezala. Eta bi usta eta hiru usta hartzen dituzte leku batzutan urtean. Zelan lantzen duten soloa, oraindik traktorerik ez da ikusten hortik, bufaloekin eta horrela. Rafting bat ere egin nuen hor ibai horretatik. Iaia nintzen hor, jauzi nintzen guretara, ratito batzuk, eta nire biziketa, hori ikusten duzue. Hau da, leku batzutan kejatzen gara gu kirol instalazioen gatik, eta ez daukagola ezer, eta hau da zabor nazkagaria, eta nire ikusten nire zaboratzo hauek dira komunak. Osea, etxeetan ez dago komunik, hon segitut esatzen dira hemen, hor zulotik egitute pisa dokaka eta punta horra. Uretara, edo da horrean, hor bezten da, hor bagitza umeak ere jorazte. Hau da banda atxeko mezkita nagusia. Hemetik gutxire izan zen tsunami famatua, eta deina ondatu zuen. Eta inguru honetan, hau izan zen, justu gehien zigortu zuen puntua, hau izan zen banda atxengura. Eta horatzen naiz, irudiak ematen zituzte helikopterotik, eta zutik geratu zen erekin bakarra, hau izan zen. Mezkita hau beste guztia ondatu zuen. 13.000 irla baino gehiago daude Sumatran, esaten dutenez. Eta da, lekuran paradisiako esaten dugunean, imaginatzen duguna hori zela. Ondartza, basatia, palmeradiak, jendirik gabekoak eta horrakoak. Lasar garbiak? Oso garbiak. Horrez dago ez, kutzaldu erarik, ezer ez, eta jendirik ere ez ikusten. Azuten honi bidez, Segun zen lekutan bai, zer lekutan jozu zen. Ez Senegal nahiko aurreratuta dago batzuta zentzu txarrean ere bai. Eta Kenian
plastiko bila. Bai. Eta guk askotan laguntzen dugu, zen nora behatzen dugu gure zabor guztia Afrikara, eta horiek ez dute protestatzen, gure hondakindegiak eta egiten ditugu, ez. Gero Sumatraren erdialdean badago Toba lakua, hor krateri izugarri zabal baten, herri kirolak egiten dituzte, guk bezala. Bufalo borrokak adibidez. Independentziaren urte izan zen, justu hor nintzen. Gero, sumendi pilo bat dago, aktiboak, oraindik. Sumendi horretan egitura dago, bikoteak igotzeko, hor pasatzen dute gaua eta mutilan eskari ematen dio hor bakarrik hasten den lore bat, eta historia. Bidai honetan eta beste batzutan oinarrituta idatzi nuen, aspertu zara, plastiko hori izeneko libura. Niri galdetzen diaten asentasun liburu balan berezina daukala hori izaten plastiko hori, bidai liburu berezina. Beste bideitxo bat, hemen hegazkin hartu dira eta ezagutu nahi nuen, iparralde hori, eremu budista, tibetarra, ordu baldekoa, baina enukan oso argi, hori, zereraino, Manaliraino joan, baina gero ongi joko nuen le aldetizi, nagarraldera jaitzi, hau da nada Himalaia, ez da? Baina justu gerran ez zaude hor, Indiarrak eta Pakistandarrak daude hor, erdi, gerran, erdi istiluekin eskualdek eta batez ere. Ez dira ados ipintzen mugari buruz, eta egoten jarreta bombardeo, eta rollo guz gara enteratzen normal. Eta sobra bat enteratu nintzen, zegoa bestean galdu bat hor mapetan ere agertzen esana, eta erabaki ben, hor izatzea. Hau da, Manali, mendialdeko herri bat hor, Indiako iparraldean, eta lehenengo gunean, eziketartu eta 50 kilometroko mendate bat okinuen goratzen egazteko gainera asfalto gehiegi ez, 4.000 metrora igo, hori jitzi, eta herri baten topatu nuen bakarri zegoela biztanle bat, tipo hau zegoen, bera bakarrik herrian. Zer herri horiek isolatu egiten dira gero elurrarekin, gautzarekin eta horan. Eta esan zen, hemen nago, baina bihar nire bano. Eta kasualidadez, prestatu zidan hor arroz bat jateko, berarekin egin duen lo, eta gotzi zugarri egiten zuen jakina, hortik. Eta hor sartu nintzen, haran galdu horietatik biratuzako errekin dira. Hemenik pasatzen dira kamioiak, autobusak horrela. Eta goten dira, iztilkoak eta itzela dira. Indiako Himalaia da alderdi hau. Eta Indiako Himalaiako zati horretan, jentea da tibetarra. Tibetarra, batzu Txinan daude, ez batzu daude India, ez batzuk ez dairo, baina bere beste herri bat da, eta budista jakin. Hau da, bideko jatetxe bat, horako topatzen diren nahizean behin. Monasterio budistak ezagutu dituen bidai honetan, hau da, Ki monasterioa, mendi juntan dagoena. Honek eskatu ziren buelta bat, novizionek bizikletan, utzi dion honan, posposik, abiatu zen. Hau munduko herririk altuena da, 4.000 metrutik nahiko gora dago, kiber. Imaginatu nolako hotza egiten duen leku hauetan, ez? Eta hori, monasterioetako hospitalidadea ezagutu nuen. Ea llegatu eta gela bat ematen dizute, jaten ematen dizute, berriro zer eskatu gabe. Hango otoitzetan parte hartu dugu txirez entzunan dituzu eta gauzo bat hipnotizatu egiten zaituena eta norko aies instrumentuak eta norko marmarioak eta nola errezatzen duten. Aran baten azken muturreko puntaraino ailegatu nintzen, muderaino, gobertzen naiz. Hor ere, tiponek aletik ikusi, bere etxera eraman, konbidatu ninduen tea hartzen, ez dakit inoz probatu duzen, te tibetarra probatu duzen. Eta zer, gozoa ez da, horriblea da, zergatik, gatza botatzen diot eta mantekak ez dakit zer, horrela egiten dute. Eta, karo, konbidatzen zaituzte eta zintuz esan, zen aska. Egin behar duzu, eskerrik asko, eta oso, ez da barrutik egon. Inoiz konbidatzen zaituzte te tibetarra hartzen, asmatu aitzakinen bat. Epako bina, ulzera errandu batalka eta ezin dut deseratu, eskerrik asko beretan. Zeremonia oso polita da, jakina, baina ja.
Gero, Himalaiatik jeitzik izka bat, hau da, Ganges ibaia Himalaiatik irteten den puntua, Rishikesh. Rishikesh da leku bat oso espirituala, oso lan guru eta horako maizu jakintzu piloa dago, ashram piloa dago, indioen filosofia eta religioa ikasteko, horra joaten ziren Beatlesak dirudienez, zukanden eben ashram hori ez da. Hortik berriro abiatu nintzen dendian gora txininoa hori ikusten dituen hande guztiatik piloka, eta kontuz txininoekin oso arriskutsua dira. Oso ondarkor jartzen dira eta nik beldurra batatu den txininoen kontura neko askotan, leku batzutan lapurtzen dizute ganari eta hori eta egin behar zu, iez. Tipo neba lehenarra dauka lepra, leproso piloa dago indian, orain dira gezurra dirudi. Ezotasun hori eginen iaia erdiarokoan iran horrein dikorre egotea. Eta kuriosa zan, tipo ja laguna egin nintzen berarekin, eta beti zegoen irribarrez, gorputza usteltzen zain bitartean. Esan nio ja azken egunean ia egin aldio argazki bat, eta justu zein egin izan argazki lako. Eta bestela, beti barra zonan. Nepalgo egoaldetik teraiki joan nintzen gero, hor badago parke natural hori beriko bat, eta elefantak eta tigreak ikusten dira. Pokarara llegatu nintzen, behar bada Pokarara egozareten, Pokarara nahiko leku tipiko da. Ez da oso turistikoa zentzu txarrenean, ondatu dugu horrein. Gu girioak, azken baten dena gara giriak, eta nolako leku paradisiako bat gaur eguzoaz, eta dana dago txiringitos beteta, musika, mendebaldeko musika tope, eta hamburgueseriak, ez da gizera, eta turista txarrena hor, pena bada, leku gara. Metizaleak eridaten dira, bakinak horra, kotipatzen dira, baina, paradisoak ondatzen espezialistak gara. Bida joretan, Kalmandurainoa llegatu nintzen bizikletar, zeden ere batzakit, milaka kilometro. Normalan, 1000 kilometro egiten dituen bidaia hauetan bizikletaz, eta gero bizikleta salto edo pasitu edo ondatu egiten zitzaietan. Hor, Kalmandu ikuran pizka bat ibili, uste duzu zen hori. Hori da, hauen zenidearen gorpuan erretzen. Hinduek, hori egiten dute gorpuekin, errik uste lurperatzen. Gu bezala, egiten nire gero eta gehiagotan erretzen dira gorpuak. Horrelako personajeak asko topatzen dira Odisea, saduak. Egun baten materialismoari uko egin eta hortik ibiltzen dira arlote gisa limosnati giziz, horako ibilbide espirituan baten. Gero Benarezera joan nintzen, Benarez edo Varanasi. Varanasi niretzako da harri bitxi bat, baina oso leku itogarria izan daiteke. Normalean hor egun gutxi pasatu dituztenak emingoak asko agobiatu dira, ezin izan dut agontatu gaitute kokoteraino. Eta nik ezagutu dut dago jende asko, eta alde induen hortik eta inora etzumi nahi ez duena, baina Benarezera joan behar da patzadas. Hor egoteko lasai aste batzutan, hilabete batzutan alba da. Turistakeriaren atzetiko horko kale artean dagoen mundu eskutu hori musikariena adibidez. Hor topatzen dituzu sekulako mailako musikariak, denak gozekin itxurakoa, baina artista izugarria diranak, templu txopiloa dago, kontzertuak eta eskaintzen dituztenak, astrologoa, guruak, hor dago mundu bat. Ni asko markatu nahuenak dire bizitzan. Bizitza ikusteko modu da ze hango eskolatxo bat, nire kejatzen gara instalazioez eta hori. Horako horrek ikusita egual gehiago estimatzen dugu daukaguna. Hora beste astral bat, tipo jakintzu bat, horako astrologo jakintzu horietaikoa bizizan. Nauni baba, eta nire da izin nintzen oso zinez bera, horan etorkizunaz matzeko talako rolloekin, ez da, baina ikusi ditudan gauzak, harrigarriak izan dira, nire ekipo honek asmatu zina etorkizuna. Oso gauza importantetan gaine.
nik ez dakit nola raio egin zuen, baina hainbat gauza batu zizkida. Eta ikasiko jende hau errespetatzen. Hau da milaka urtetako tradizioa, hau ez dute egiten dirua ateratzeko, jende oso txiroa joaten da, indio osotik honi laguntza eskatzen da hori. Benarezera jende asko joaten da baita hiltzera. Hinduentza da hiltzeko leku perfektua, eta hori horrek uste dituzu atzoa guriak eriotzaren zain, besterik gabe. Esperantza daukate hor, azken pauso hori, moksara, nirvanara, edo emateko errezagoa da. Gero Kalkutara joan nintzen, Kalkutan bakarrik geratzen dira benelako riksoak, taxi merke duko horiek. Bidaia hori baino oso berez izan zen niretzako, eta bidaio horretan inspiratuta idatzi duen Horreituz izeneko novela. Nik idatzi doan obrarik oran unkigarriena, bereziena, beharra da. Gero erderara pasatu zen izan. Nik hau idatzi duen esan duen, hau da nire bizitzako obra, bereziena eta justu hori da, igual gutxien saldu den nire liburu. Zegizuen da, beti horrelako gauza gertatzen dira. Esatu dut, hau da galetxe, eta justu jenteak kasurik ez. Idazten zu txorrada bat honak egin pentsatu gabe, milak eta milak irakurle. Ja, goitu nahi zorako gauzekin, espektatibarik ez da. Datorrena eta egin. Esan dizuelen, Amazonia itzultzeko gogoz geratu nintzela, eta beste bidei bat egin duen berri hiru bat hilabetekoa, baina biziketari bat. Erraz, Manausera, eta zuzen joan nintzen, indioen ere monetara. Hor, Nova Olinda aldean kontakto batzuk egin dituen, eta kontaktu horiek aprobetsatuz, barkutxo bat hartu, eta horra legatu nintzen. Ene bat zeu indio familia bat, baina basotik kanpo bizi zirena, zibilizazioa nahiek esatu duten bezala. India oso komplejatuta da Amazoniakoa. Hemen gertatzen zen euskaldunekin, euskeraz egiten zuten euskaldunekin, eta oso sartuta zeukatela barruan konplejo hori. Euskaraz egitea da argotekeria bat, tabuen kontua da, eta hori buruan sartu ziguten hainbat urtetu, eta horrein jende asko gainditu ez duena, hori dagoen, baina askoz esageratu hau. Inork ez dudik esan nahi. Aldutenean, alde egiten dute, hirietara, zibilizazioa eta bizigira txaboletan, erosin moduan, eta oso tristea da. Indioen elikaduraren oinarria hauze da, mandioka irina. Hor erretzen dute, gaur egun hemen ikusten da mandioka edo yuka. Oso bera da, gure supermerkatuetan, bada, basta. Eta hori bai, espabilatzen dira txiki-txikitatik, bai da kapaz, kanoa gobernatzeko eta matxeta egitzeko. Munduruko indioekin, hori, egin duen kontaktua, hori lehenko bidaien ezagutu duen emakume misionari hori esker, hauek eraman ninduten euren herria. Hauen ez ziren burue bat itzaileak eta kanibalak eta hori, horrein ja dirudien ez dute jaten jendea, hori zazidaten, herri barrez, herri bat, eta horkoan ez dut jaten jendea. Eta hori, okolotzoen bat ikusten badu, osu nahiko argana zarra, duzu zaitu guianko, eta basilatzen, baina ostaz, hor, zabola horretan egiten duen lo normalean, beti agur horrekin, manduka, hau zetin jozaztuko gizona, larroetatik urte zeuzkan, larroetatik urte da inor bizizaten hor normalean, asko gazteagotan hiltzen dira, malariagatik eta gaixotasunengatik, eta horrekaz. Eta oso gau ederrak pasatu dituen berarekin, ezen iniz irten Amazoniatik, eta egiten zizkian galdera batzuk, neke ez da erantzun, esaten zean, pariuat, zubia da pariuat. Zer da elurra? Bera bintzunta zukan elurra, nola saltzen diozu norko indio bati zer den elurra. Zer da itzasoa, zer da hau, zer da besto. Eta tipoa kontatzen zizkidan indioen lehiendak eta zubien kontra izan dako gerrak eta niri eskatzen zidan emengo ikuinak kontatzeko horren truk eta oso zarreman politok gero berarekin hor pasatu nuen, ez da, tamar bat egun edo berekin. Gero, beste leku batera nintzen, Rio Branco aldera, hor bazegoen ONG-antzeko bat irakasleak formatzen. Indioak ateratzen ziren eremu berezietatik, eremu debekatuak izaten dira, guretzat, zuiotzat.
Rio Branco herrira joan, han prestatzen zituzen irakasle izateko, eta gero bakoitza itzutzen bere herrizkara irakasle den egitera, adibideztik hau alderi. Eta bueltatu zenean bere herrira, esan zidan, jo, nirekin etorri nahi duzu nire herrira basoren barrura, ere debekatu horretara, eta nik gure bai jakina. Eta hori nintzen denarekin, bizpailu azketan, leku guztiz isolatu baten, imaginatatu zen ez. Etzeak horrerako handira hor, denak altueran egin da daude. Hori bili ginen beraitari narrazioak, ipuin zaharrak eta grabatzen, euren hizkuntzan, gero portugesera pasatzen genitu, eta gero lan utzi duen alderiren eskubetan. Gero susmatzen dute zuela gauza hondirik egin, ez da? Hori bili ginen. Jakin, holako lekuetan eta monetizia deik, ez zer? Moldatzen dira bezala griseioekin, kerosenoarekin, horrela. Maskotatxo bat, eskatorrena, beste maskotatxo bat, jaguar kumea. Gurasoak egin zituzten, eizan, eta kumea etxera ekarri zuten gero. Lo egina da beti amaka, jakina. Ipurdia lurrean jartzen baduzu, bere araiate dizute amorro eta horrela. Beti, maskotak ere boloka bere amakatxo bat, ikusten duzuen. Nire esperientzia flipantenetako bat bizitza izan da ayahuasca probatzea, egiten izan duzuen ayahuasca hitza. Ayahuasca da edabe berezi bat, hauze, Amazonian horrein da milak aurte hartzen da. Eta zertarako edaten dute, euren zeremonietan, ispirituen munduarekin kontaktuan jartzeko, eta etorkizuna ikusteko, eta, horako azalpen ematen diote eurek. Horrekin, bai flipatu nuela, ze de repente ingak, erdi biluzi zeudenan, atara zitizien korbata hori gitarra, hortik non bai horreta zukaten, ayahuascaen inguruan montatu da baita erlijio bat, dainismo, eta guretzat da alusinogeno bat. Eta guretzat, bende bateko ontzat, baina oso arriskutsua da hartzea, ez pasaude babestuta eta horrela. Nik eurekin probatu nuen. Alkola? Alkola? Ez, ayahuasca da edabe bat egiten dena hosto batzuk eta adar batzuk egoziz, zaporea da bilizarena. Nazkarra, edaten duzu, izan bat duzu, barruan egitu defektua, gero txala botatzen da, botaka egiten duzentzea, beti, eta hori ja momentu horretan aurrera garbi zaude, purifikatuta zaude, tortik aurrera zen da, bidaina. Eta beti kantuak eta orduak eroten ditu, eta zen taldean, eta beti txamanak babestuta. Bestela, mendebalar asko, gure mundu asko, eure burua indute ayahuasca hartzeagatik, deskontrolatzeagatik, eta oso arriskutza da. Baina ingentzat hori ez da arriskutsua. Ingentzako zer da arriskutsua hauze. Ikusten duz ez ere atera egiten? Alkola, farmaziakoa. Debekatuta dago indioi alkoldun edariak saltzea herrietan zibilizazioan. Eta arabazenan zuk ezin duzu alkoholik edan, oso kaltegarria da alkola herri zaharrentzat, eta ez daukat asimilatuta, ez? Eta hori zer egiten dute indioek, alkola erosi farmazian, urarekin naztu pizka bat, eta jartzen dira, imaginatuzlako bomba den hori korputzarentzat. Bidaionetatik, arazo batzu dut dituen agintariekin, zibilizazioko agintariekin, tipo batek erratatu ninduen, kolatu nintzelako indioen ere mua, mareke ere bila zebilera, eta ies egin nuen avioneta bat errotik, eta nobelatxoa bidatzen duen, Lurraren topadak, bidai horretan inspiratuta, abentura nobela. Gero beste bidai bat egin nuen, Istanbuletik Teheranera bizikletaz, baita. Hau izan zen, noiz esaren dorre bikien asunto hori, atentatu famatu hori, justu segituen. Eta bileta erositan eukarako, ez dena igual ez nuen egingo bidai hori, esan zidaten baina. Herri musuran batera zinta joa, joan nintzen Istanbulera, baino bat hartu nuen, horako baino turko bat orko masajista, tipo bitxi hori. Istanbulgo irudi klasikoak, eta nire nintzen tanteatzen jendea. Arriskutza izan ote ziteken, momentu horretan, hor sartzea,
montatzen ari zen horako gerra zaindu bat, islamismo, kristautasunaren kontra, ez da gizak, eta kriston horre Bush zen orduko presidente uste dut, Bushek norbait fipointu nahi zuen eta zuken oso argi izan zen, Iran, edo nor, edo esaten zidaten, sartu Indie, Turkiako barrukaldean, oso jente itxia da eta ez da gizak, baina ez duen batera arazorik eukin. Hau da, ipar kostako zatia, horre Turkia dute okau irudi behorra, horra basangotua, ez dakiz baina hori da gehiago egualdean. Itzaso baltzaren kostaldean oso berdea da, eta Bizkaia Gipuzkoako kosta horren oso antzekoa. Hau da, gizun horren, Ataturk, heroi nazionala Turkia modernoaren sortzailea edo. Gero Kurdistanera llegatu nintzen, Kurdistan aldea da hor mugan, Turkia eta Iranean mugan, hala gizu edo, zer diren kurdak eta zelako problema daukaten bizarrak. Beti alde guztietatik ematen diete burra. Turkia espada, Sirian, Iranen, guztietan, hor da biltza bizirik iraun nahian, baina justu muga inguru hori, hemen dago mendi iritiko hau, Ararat. Hor esaten dutenez Moises eta bere arka horrek gino ezin. Uolde handiaren ondoren hor biozute de horra, mende horren puntan. Ziten dezuna liburuan? Ze liburutan? Bai, Sarbanan liburuko protagonista berez hemengoa da. Eskualdunetakoa dugu Baiazik aldeko, bere arma bat ez ere ez da, hori da. Eta turkoek izaten zidaten, ez hartu Iranen, zera fanatiko urtzak eta kabatuko zaituzte eta orain gehiago eta zeitzen. Hau da, muga inguru hortze zegoen duena, eta sartu nintzen Iran eta zer topatu duena. Jente super jatorra eta atzeginak. Askotan buruan sartzen dizkiguten fantasma horiek ez da, eta topiko horiek Irandarra, solo urtzak ez da izan, gezur urtzak. Eta ezin da siniztu ezer. Beste kontu bat da, zelako gobernua dukaten, zelako agintariak, baina nik Iranen bezalako jende horan atorrik atzeginik, ezke iaia ez dut inen topatu. Afrika beltzean dugu batzutan, bestela, telebista oso moderno neukan utelean, beste duzen ez. Baina hori, jendea konbidatu, eraman duetak emotera, ezer eskatu gabe truke, neskentzako euskaltegi moduko baten, baina ingelesa ikasteko, honintzen hori privilegioa da, zen normalean ezinezkoa da, nik gizunezko izan da, neska gaztiekin hitz egitea da, eta hori horako gauzekin kontuzik hilera da. Eta Briz izeneko herri honetan, isolatuta geratu nintzen elurragatik egun batzutan. Eta atzerritarren bat agertzen zenean, eramaten zuten akademia horietara, mintza praktika egitera ikasleekin. Eta niretzako oso interesantea zen, horko emakumeek eta bizibitza nola ikusten duten eta jakiteko. Bestena zizainan kalitik eta neska batik galdetu, zer modu, sartu nezu te bat nirekin monoz, eta solatut ere. Iaia izoztu nintzen, bida ibertan goratzen ez, mendi punta baten kamioiore salbatu ginduz gara, sartu nire kamioian eta hartu te bat, eta nire bizitzan probatu da teri gozoena hori izan, hori dana nukan, izoztu da baino zer. Gero, hau zen, bideko jatetxe bateko jabea, eta ikusi pasatzen, etorre, benditu, sartu, eta zer nahi zuten, ni konbidatu jaten eta eraten, hori bakarrik, konbidatu, eta Ramadanen barrua zuten gainera. Eurek ezin zuten ez edan, ez jan, baina bidaiaribok exento, oza, libre gaude. Bidaia egiten ari garelako, eta ikusten zuten nik nola jaten nuen eta eraten nuen, super txintxo, eurek. Gero, beretik probatu gara, ur pipa horiek, te etxeetan oso tipikoa dira. Azari plazara llegatu nintzen jate eranen, azkenean, hemen egin ziren, protesta hundi erraldo horiek egin ziren plaza horretan izan ziren, eta bueltatu nintzen autobusez. Eta bueltako autobusean neska hauzadutu gehen nera, honen gandik ere pilo bat ikasi duen. Osa, neska Irandarra, nire autobus berean gabezan, baina ikusteko izan zelan gauzen transformatzen. Osa, ez hitzaren ezer ikusten guzti destanita, Iranen hasieran, bera bakarrik, poliziek gelditzen zuten kontrol guztietan, eta nora zoazun bakarrik, eta non dago zuen zenarra, eta non dago ez dakiz zer, eta gorriak kontatu zituen. Kontatu zidagoen, susmatzen duen, ez da, ze gogorra da emakume izatea leko askotan, ez? Hau ja da Istanbulen, argazki hau.
bueltan. Eta bidai honetaz idatzen duen Ekialdeko Mamuak izeneko bidai kronika hau. Eta ja, azken bidai luzea izan zen Burkina Faso. Burkina Faso jok ez egin dago, hortze dago. Ez dago zer turistikorik, zerrez. Eta horrek egin interesgarria. Nik nire bideietan beti bilatu dut jendea, ez monumentu, ez dakit zer, ez dakit hor. Orduan, baneukan lagun bat herengo neska batekin eskonduta zegoena, Gasteizen, eta neska horrek esan zidan, baina zeitez Uagadugura, eta hor nire neba eta nire familia gogo da, eta lagunduko dizut, eta bueno, gari zegoen. Joan Uagadugura, hau zen, nire, Gasteizko lagun horren neba, anaia, eta Balafona jotzen, musikari familia zen, griot familia, artista familia, hau zen bere ama bat, hau zen beste ama bat, bere aita argi esan da, ez dut esango tako hori, netzkatu bat dagoelako, baina esan jeta hutza, emazte bat zuzeuskan, txabon horretan bizizien dana, pilatu eta kizton kaka usaina zegoen barrua, beharri, gizona izatea asko zerrezagoa dematuko izatea, leku gehienetan. Ur kutsuak, horako legoetatik atara bat duela, kakila, etzetan ez dago iturriki, errepideak horrelako dira, oda errepide nagusia. Asfalto oso gutxi dago, horko herrietan. Berrizka, baua, arbola, magiko horiek, bideko jatetxeak, edo zinilekuta hau era jatetxetxoak dira, eta jaten duzu bitartean beti daukazu negozetiren bat egira. Hori eroso gogorra egiten da, horiek zain daude, haber ematen diezu zerbait. Zerbait, zure azken ondakin azkarra txupatuta daudenak hartzen dituzte eta irentzi egiten dute dena. Horroa benetan gozea dago. Bani herria, zazpi mezkiten berrizka, eskola koraniko bat, koraneko bertsoak errezitatzen eta gaueko ordu pilo baten, oroten dira. Oso jende guapoa da, orkoa. Munduan ikusioan jende guapoena da Sahel aldeko, apustu Sahararen azpiko herri horietakoa. Eta beti herri batera llegatu eta beti hartzen induten etxeren baten. Herri honetan nahi bidez, goron-goromen egon nintzen familiarekin. Etxeko izona, etxeko Andrea, laguntzailea, zerriala bat, familia oso handiak izaten dira. Ordena birziklatzen da zakina, eta abaza azaldak eta den. Goron-goronen egiten da Saheleko azokari ikusgarriena. Tuareg pilo badago inguruan, peul jendea, oso estetika bat polita erabiltzen dutena zintzilikario pilo bat, arropa oso koloretsuak. Espainolek beltzek berez dauzkate gu baina ojolauak Espainia normale, baina gainera emakumeek egin dute pintzatu horratzekin handitzeko, aprobos, estetika gaitik. Eta baita egiten dituzten markak hemen aizkoekin eta ebali egiten dituzte horare masaiak markak beratzeko eta dana estetika kontu egatik, guapo egoteko. Zerretik dauda impositore danak? Zuri bat gantarako, gure herria bizitatzen. Eurentzako privilegioa da, gara jotea, horrendik. Ni lotzatu egiten naiz, horrelako horre egizte ditu da. Zer gainera horrein gaur egun badakite, gu nola tratatzen ditu, garaien zenibiak eta nien herrietakoak hemen. Jende asko elkartu zitzeran bidean. Ikusi ni bakarrik hortik, ganitek ez horrekin bizka baten, jakin. Eta oso historio politak kontatzen izkiaten denak, jakin gabe, hain historio politak ziren. Mutiko nek adibidez zer zeukan gutza honetan. Ur freskoa eta flask izostuak. Zer, privilegiezakoa zan bere familia bazukan oskailua etxean, hori privilegio handia da, eta amak prestatzen zizkion egunerorako ur freskoko kontzatzoak, flasak, eta gero, tipo hau egitzen zen, herririk herri saltzen, diru pizkata taratzeko, orduak eta eta hona. Eta horretzeko nola? Frantzesez. Frantzesez. Ni frantzesez moldatzen naiz, eta herri hau guztia kolonia frantzesak izan dira. Eta kurioso da, eskolan frantzesez ikasten dutu.
ez dute gorrotatzen kolonizatzaileen hizkuntza ofiziala da, edo koofiziala gutxienez. Hau da taberna bat, hori bai, estresa horrez dakit esan zen, hau za tabernaria. Eta esan jo, ingo idazu te bat? Bueno, altzatu zana, onerako eta txarrerako. Normal horrako lekoetan ez dakit esaten hori duritasun estres hori, maitu behar dugu, ez dakit ez itxiko ditartea zen. Bueno, teoria musulmana dira, baina praktikan oraindik dira animistak. Sinesten dute espirituetan eta magia zurian eta beltza, euren fetitxeak dauzkate. Hori surtzen dut animalien odola gauzak eskatzeko, espirituei eta horrela. Eta horren gauzak egiteko. Magia zuria, beltza, badaude igarreak, badaude, horretaz sinesten dute denek. Eta bidai hau kontatuz, griok izaneko liburu hori datzen nuen. Gero, hemen abitzen da gutxi gora bera, nire bidei luzen sasoia. Gero idatzen nuen beldurrezko historio susatutako liburu hau, ustere beltzak. Eta gero jasartu nintzen novela beltzea. Eta hemen hasi nintzen esan dizu edana, beste 10 bat urte batatu dituen bidaiak egiten ja hori argi eta garbi idazteko helburuaz. Nire lehenengo novela beltza, bortu dibatze, non kokatu nuen. Aquí, Parisen. Eta Parisa dira nintzen idaztera. Gero Fatun kokatu nuen Lisboan. Eta Lisboara jo nintzen idaztera, inspiratzera. Urtean zera egiten dituen bizpeilu bidai, 15 egunekoa, horrela. Fatu. Seguro Afrikarra dela hortik burukoa beltza, ez da? Fatu osi zientifikoa da hor Afrikako iparrende batean. Sarmaran, novela beltza, Estambule kokatua, hor Estambulera itzuli nintzen. Gero berrar gitaratu zen nire obra maitatuena esan dizuena, 7 kolorea, musika eta guzti, horre dauka disko bat opar, eta koloreak eta obra bat asko bete duena. Gero Tangerren kokatu beste novela hau, Tanger Pametzak. Hortik aurrean jasen nintzen egura gerdera seriatan atzen, nik beti idatzi dut euskeraz, beti originala. Baina gero itzultzen dira gaztelaniera, zer idaztetik bizinez, literaturatik bizinez, eta idazleo gero soldatari bilo zer. Zenba eta gehiago zandu, hobe, eta hizkuntza hundietara itzuli ezkero, aukera gehiago dauzkaro zantzeko, ezta? Ez, itzulpena beste profesional batek egiten ditu. Zeri, behin saiatu nintzen, arresian dirantzizineko itzultzen, kriston lan eman ziren, eta emaitza kaka bat izan zen. Eta erabaki behar beste inoiz eskorbatzea. Orduan konturatu nintzen, ze zailatan itzulpenak egitea, itzulpen literariak, ez salida egitera eta bater komunak ez egizera, ez. Hartu liburu bat, hain hizkuntza diferenten artean egaz, euskera gitarrera giroka zer ikusirik, erritmo aldetik, euskera aldetik eta orduan ez dut egiteko. Eta gero jasmaturen personaje bat, hau izan ditekena, Afrikar bat, paper gabekoa, ilegala, Bilboko San Francisco auzo berezi horretan, Afrika txiki horretan bizidana, eta bihurtzen dana detektibe antzeko zerbait. Eta tipo honekin idatzi ditut 6 novela. Eta 6garrena azkena non kokatzen da, hemen, Nafarroa. Nafarroko Pirineoan, herri imaginario bat. Ni Nafarroa bizi naiz aspalditik eta ez erran deus izena titularen oso Nafarroa Pirineoan. Horrein atara da. Pasan urtearen amaieran atara zen, euskeraz, eta justu egun hauetan atara garra gaztelaniaz. Itzulpena. No digas nada. Lehenengo aldiz egin dut proba, nire novela beltza beti izan dira oso urbanoak, girokoak, ez? Niri beti gustatu ezki hirietako auzo baztertu horiek eta hemen Iruñan ez da holakorik. Horan gune bat, bajo etorkin guztiak, txiroak hor bizi direnak eta milaka pertsona, ez da holakorik. Bilbo badago San Francisco aldea ezagutzen baduzue, Las Cortes, La Palanca, betiko prostituzio gunea, drogak gehien zigortu duen ingurua, gaur egun etorkin txiro bideo badago, patera pisuak, oso leku egokia